Izerdi patxetanen, orain arte rally munduan inguruan hitz egin gabe gaunden. Baina gaurkoan, hitzorduak egin dugu Iban Muñozekin rally munduan inguruan berba egiteko. Eta nonobe bere nabean eta bere Porschean barruan baino, honen inguruan hitz egiteko. Bertatik eta bertarako. Haupa izerdi patxetaneko jarraitzaileok. Gaurkoan, ikusgarritasun gutxi duen beste kirol bat aztertzera gatoz. Zehazki, rally mundua, eta norrobe Iban Muñoz Gernikarra baino, mundua honetaz bere sekretuak kontatzeko. Lehenik eta behin, Iban, mila esker guretzat denboratxo hau hartu izanagatik, zelan zaz denente behin. Zueri. Eskerrik asko zueri lehenengo eta behin, batez Gontxaleri, bera kontantestean, ja sarri indoteze beragaz entrevista batzuk eta benetan eskerrik asko zueri. Bueno, orain lasterketetan sekulako autoekin ikusten zaitugu, zure ibilbidean zehar desberdinekin gainera, baina atzera egin behar du salto lehenik eta behin. Nundi datorkizu rally mundu honekiko pasio hau? Egiz esan, beti da nik etxien haitxe transportisti eukiot, enpresa bat eukioan transportiena, kamilena, da beti eukiot gasolinako hori gogoeti ez da, txikitutatik, da, bueno, ondala 16 urte eukina bezala Ander Larretagaz hasi nintzen, kopiloto moduan, nire txalboan eukiban tailer bat, da izetez antxe jaion izen nintzen tailer baten barruan, eta, bueno, gaur egun ja, bizizek hainbeste buelta emonda, beste era batera ikusten goz. Eta rally bilbidan pixkat gehiago murgilduz, noiz eta nola eman zenuen salto hori rally txapelketetan? Esan behitxu, 2016 urte eukina bezala, aitak eta amak emoztien permisoa, da kopiloto moduen hasi nintzen, eta egon nintzen, 22 urte arte kopiloto moduen, Anderregaz. Jente gehiago hauzbe karra soltik korri nabezan, baina ez askorik. Eta gero, ja alduzan momentu batean, esan nabela neue aprobi gure nabela hain konduziuten. Orduen erosi naben C2R2 Max bat, eta debute naben benetan rallizetan, rally Gernika baten, 2016 urtean. Eta handik aurrera, hori guzonilloa barruendeko zuen, eta hori holanik aurrera eta aurrera, da urtik aurrera, da holan izegiten dugu asuntua. Zure ibilbideen zier, bai kopiloto moduen edo piloto moduen ikusi zaitugu igonda, Zebi batera, Lotus batera, Mitsubishi batera, BMW Compact batera, Porsche batera, kotxe asko. Normalen ez da izaten ohikoena, normalen pilotoa kotxea guitzen dugu bere kotxe edo bere markie, eta hortik tiretzen dugu. Zuk zegaitzik hainbeste kotxe, eta ez duzu botaden apur bat batzutan faltan, hori jarraikortasun falta bat edo. Jarraikotasuna, izango bazen honetara dedike bidez nazela, edo mundial batera, edo Campeonato Espainia batera, edo zeuzer serizo hartzeko, normalena jarraitasun bat eukitsi da. Baina nik izan guztetan adatena da, hemen munduen ikestie. Hainbat, gero eta gehiago kotxe gehiago probau edo ikesi, nietxako beto da. Ez du korri duten, klaru da korri duten gunok, irabaztia dela, objektibo printzipala, baina hemen ez dago ez diruri premisorik, ez ebez. Orduen disfrutetako, segitzen du, kotxe gero eta gizo probau, edo korri du, da, gero, listo, ez teko testetan jarraitasun bat eukin bihar. Kotxe desberdinetara moldatzeko gaitasune bai, supongo, desarroi egin zenula, eta gero eta beto esetzi zuzela kotxiek, ez da? Bai, kotxiek ez da. Bai, egiz izan mekanika partetik izan guztiatena niri eitxia da. Da horrek ni petxo dute jentik esaten dugu ez, baina niretxako laguntasun handi betak erokundu ziten dozunean, kotxi ulertuteko da gero eta harin jau juteko. Ez izan, eukin dute zen kotxe guztizekaz, ez izan nahiko bizkorri dena zela, baina da guzteteako telako analize behitxezuz geuzak, ikesi, probeu, eta horrek zikloa. Iko zondo dut, gaztien gela, hori Anderregaz Lotusek hartzen nunien, eta barikoen hanpazelekoen parke zerrauen ikusien nunien kotxe danak flipetan egon nien kotxiegaz, haber zapatuen zelan funtzionekoan, eta Kriston rally zeurteban. Zelan izan zen kotxearen historiz eta zeba ekartzen nuen, guztu dute gogoak zenela ekartzeko ez da?
Behitxoa kotxiek argenun, 2008 urtien, Espainiako txapelketan ibil ziren GT kategorizen merkiena zan, ze orduntxe Portxik honek egon ziren, baina ere kotxiek trama batxutan oso harin ezien, da beste batxutan, enkanbio ezin zein oneri Portxiri aurre zein. Eta, aukeri egon zen hor Jose Antonio Almeria parteko eukibala hori unidadie, eta, beraz, kontakte genuen, hasi zen zikloa, da karri genuen kotxi, da genuen problemak euki genuen zen, matrikuletako eta Rally Gernikan urten genuen, just harinauko barikoen trafikoko neskiri negarrez hasi nintxelakoan Mercedes plakak emoteko, da berdiko ordu izan demostezen plakak eta rallira urten genuen probetan. Eta izan oso harritxute geratu ginen, ze bai, rally irabazi genuen, kotxin dugute zen, problema batzuk emozko zen, baina, izan oso kotxe atraktiboa zen. Azken urtetan txapelketa osoak inordez, gehien bat lasterketa soltiak korreri izan dozu, zer dela eta erabakiago? Egiz izan gizen disfrutetan notena hola nidalako. Egiz izan Marcos egaz dala nire etxako anai bat izango bazan moduen, beran estiloa beba da gaur Asturiasen korridu bizer Kantabrian etxi Euskal Herri zen, edo beste nunun. Eta egiz izan nola nire gehiago disfrutentan da bai txapelketa bat eitzi baino. Ze txapelkiti eitzi azkenien ez du balizo ezetako bez, ez teko zu ez premio final handi bet, ez ebez, da azkenien gero fetxakin beti zabez igual ez da be kuadretan edo bate daki ze aldan paseu. Baina egizan ez da atraktibo bat txapelketa bat segitien etxako. Gaur egun, Gainera horrez gain, egun rally sprintak eta igoerak baino gehiago, rallyetan parte hartu izan duzu. Zer atraktibo ikusten dituzu rally bat korritzeko? Egun baten hasten bazaren korriten, zer dago beto? Arratsalde korriu egun osoa. Egun osoa, ezta? Azkenien denpori preparetie rally sprint zen rally bat, entrenetako egune da. Bai, entrenetazule goiz baten edo egun oso bat. Azkenien atraktiboa baten arranketan zunien da, ja betan karrean zauzenien da egun oso bat. Da, askopetan pasete date, honegaz paseaten moduen, hartzizulek, zoaz baten korriten, da, hasieran igual apurben lento zoaz, baina egunien amaieran hainbat kilometro handi, bareinauk, rally sprint baten kilometro askoz begitxego itxezuz, orduen ez teko lako atraktiboa handirik niretzako. Baina rallyak rally eta rally sprint, nik ustot txeko karreria bezalakoik ez dauela, ez? Gaina ia zirabazi zauela Porsche honekin, Gernikako rallya baino gustukoen. Egiz esan, txeko karre beti da espeziala inguruko jentia dagoelako, batez be familize, lagunek, baina, karre asko dauz espezialak eta egiz esan, hemengo tramoak politxe die, honentzat kontxietzat oso ona die, baina ez die olako atraktiboak. Rally egori Euskadin zuk zelan ikuste duzu, bai federazio aldetik, bai kalendario aldetik, momentu honetan zelan dau? Egiz esan, oso txortu dago. Urtiek aurrera doala eta gehizen botaten dutena faltan da ambienti, ez da, kunetetako jentie faltan, karrera gerotak itxeago bai, apurbete dana dau baju. Listak bai, baju dauz, kotxe honak oso gitxi dauz, jente oso ona dau, baina kotxiek lehen 50-40 kotxe honak egoten bazien edo lehenengo 10 gorralikarrak egote ziren, da gaur egun ez dago gorralikar bat bez, jente bai bizkorra dagoela, baina ez kotxien nivela asko bajatu. Zein ustezu, zure ustez, zein izen da arrazoi nagusize azkenengo urtietan berakada hori egoteko? Lehenengo eta behin, presizoan igoeria. Bai, iskrezioak, lizentzisek eta traba asko dauzela. Gero eta traba gehiago, bai segurtasun aldetik. Alde batetik ondo ikusten dutela, beste batetik beste ikuspuntu batzu dauzela. Eta bai, sarizek. Lehen behintzete urtetan zenuen, da €20 bazan inskrezioa, eukitxe zenuen diru kopuru bat, amaitzen zabenien artean, banatuteko orduan igual, inskrezioa batzutan gratis urte datxun. Gaur egun ez da premiso bat bez. Asko jota dekozu txapela, rallizetan dekozu txapela, irabazten bazun, da hor dago dia bat emoten batxuen, da maitxu da. Ez da beste saririk orduen, jentiepe bai, gero eta koste gizaudeko, bizizek gero eta karua dau, gero eta gatzau, biharra be bai, azkenien ziklo baten sartun da oso garestizek. Traba asko dekoguz, baina zuk izan dozu moduen, pilotan maile, hona da, azkenien referente asko dekoguz eta kanpan konpetituten danien bai, hemengo pilotoak beti destaketan dabe. Zeran ikusten zuzu kontxe bertan Euskal Herriko pilotoan maile eta batez bai beti datorren jentiena?
Bagiz izan beti datorren jentie lau bost datoz oso harinek, gaztiek, baina nora arte helduko die. Ez di helduko, ez pentsan inora helduko dizen. Ze ez dago, ez laguntzailerik atxetik, ez da federazioa ez dut ikusten dagoela involukreta bai jente juniorrari lagunduteko edo kopa taratateko do, behintzet hemen Asturiasen algoan dekogu, dekizela kopak, laguntasunek, hor dekogu mundialien katxon, ondala 3 urte, 208 serieko bategaz egon zana kopa baten korriten, da gaur egun mundialien. Da hemengo piloto gaztiek Euskal Herrikoa, bai, 4-5 oso harina dauz, baina zer, laguntasun barik, hemen diru barik, ez da eso, senyora bez. Kantabriak, Euskal Herriko egoere iaztertute, Kantabrian bebiltzara eta bertako ambientieta ondo ezagutzen duzuz. Zeintzuk ikusi duzu zuk dizela desberdintasun nagusizek, hango lasterketatan eta hango ambientie eta amingoa? Asko, nabarmena. Antxe de lehenengo eta behin karrera die privilegio moduen, edo nun. Bi egunerokotasunean, soiz taberna batera, edo taberna askora, da eltxe zara, da badakize, ostia, hau karreratan da biena da, ez da izer, hemen futbolista moduekin sabizenien, bantxe apurbe karrerako jentiagaz. Eta laguntasuna askoz begizau dauela, kopa gehizau dauz, igual permisotan ez dago hainbeste diru, baina bai kosti askoz baju da korri dutie. Da hori kalkuladora bategaz etxando letxe esaten da. Orduene, han bekarrera gizau dauz, eske beste rollo bada. Eske esteko zer ikusi. Egizan, gauza asko dauz. Lehen aipatu duzu, rally txapelketetan parte hartzeko egin behar den esfortzu ekonomikoa nolako dan, nola egite zaie hainbeste gazturi? Milagro ekin ez egiz izan gaztuek asko dauz. Orduen ondo kalkule bizu segitzezun. 4-5 karrera korriten bazu zen urtien, egiz izan asekiblia da. Azte bururo basabizen, inviablia da. Daia problemakin basabizen, edo dirudun ezara edo enpresadeko zuzatxetik, edo ez dauz einik. Osa, imposiblia da. Suposatzen dut segulako garrantzia dukela, ez? Bai, hori egunerokotasunien gainera. Epatu duzu nola tamales geroz eta jente gutxio ikusten den karretaren hartzian, baina esan genezake, Kirol honek hemen bertan Euskal Herrian zerbait badukola, zer uste duzu erakartzen dauela jendiak, azkenian segurako esportzua da, egun guztia jutea rally bat ikustera, ez da gizan bat ordu pasau giozuzun, zer uste duzu daukola Kirol honek berezisa jendia erakartzeko? Ni lehenengo eta behin petxoten da kotxien maile. Gero eta kotxe honak egongo bazien, ni petxot basterrak egongo zila erremente biharrean. Zen naiz da edo zerri zen, ostia, guarralikar bat badator, edo ez da izer, da kotxe guzti ezkero apurret, etorko ziren. Baina ni petxot apurreto kotxien mailegaz asko mejoretan da, galizin ikusten da. Zenra guarralikarragaz da dauz baster guztizek erremente biharrean. Asturias erasoaz, mora da beste bidoaz, da karreri dau erremente biharrean. Da Kantabrian bebai sarri, dauz jentie topera. En cambio hemen, jentie dau, une batxutan, baina gitxi, oso gitxi. Iban, komentu duzu, babesliek ezin besteko adizela, kriston garrantzitze dekela, eta zuk abelmadeko zuatzen izta, zelako laguntzi izin da zuretzako, eta zelako izin da zuen arteko harreman hasieratik. Egiz izan, berabarik imposible izango zola gaur egun, enaben korriko, oki klaru. Apur baia korriuten dotenien fortxeta, zeberatxeti dau latigo egaz korriutela, da nik ez etx, que paso, ez dugu horik, ez du gure, da bera, bardin jotxo, batxutan nire ganetik dator, da inskribidu itxestek. Gitxiten naz ni, oin tiretzen dena, bera da bilatxeti tiretuten egiz esan. Da, hasi zen apur bet, Porsche zarragaz egon zan prioa problemakin, bai posta puntokoakin, da Espainia mailan preparador askotati pasesan, ezazten egingo banetxo non kotxie, 2017 zen, da handik aurrera, kotxie beti hau gerniken, beti itxetetek uzak, eta bera oso posi dau, da harreman handi sartu guan nahi moduen, eta, jago lan ide. Bateitxe, hori termino askotan entzun dugu, baina zer da kotxe bateitxe? Gauza asko dekoz kotxe batek, faktore asko. Karrera batetik dator, da goitxi bera rebize bidapur bet, alineo, garbitzu, mantenimentue, amortibora konprobau, frenue purbau, olizoa, balbuline, dana ziklo bada. Gauza lebiek, baina, egiz izan hau kotxie gozada bada, ze ez daiko mantenimentu askori, baina nik eukidot esena batzuk, kriston buruko minek. Karretatetik etorri, da barrio desmonte bihar gauza asko, eta
Arratan hori, beti zeuzer pasean dala esaten duzu pilotuek, batez be kotxe txarrekin eta, baina beste alde txar bat izaten die istripuek. Eta izen berrali ze ikusten dugunen medioetan edo notizietan izaten da, istripue dauzelako eta bakarrik emotiak bomboa hortan kasuetan. Gainera, asteburu honetan bebai eduki dugu, Azpeitiko albiste txar hori, zelakoa da sentsazio hori, notizio horre jasotzen zuen eta ikusten zuen medioak bakarrik emoten zuela bomboa kasu txar horretan. Bai, izan oso. Ni bertan egon nintzen, bera gure asistentzia alboan egon zen, da nik ikusi naben urtetan, baina esan bolteu. Hau kotxe egon zen, Marcos egon zen korriuten, urtetako egon zen, errubeda berotuteko, eta orduntxe etorzien karpara, esaskoen amaitxu da, ze hau istripue da, ez dakigu hil badan, ez badan hil, hor egon zen asuntoa. Enaben ez etxen, baina afekteu itxetxu. Bertan, logikamente da, bai telebizioan agertutik eta hori, guretzako kaltegarri da. Zetxera zatoz, da bueno, neura itxeta ama apurbeta karameleta dauz, baina nire lehen guzinek atalarra itxezte burue. Itxi, da domekan bera gazo nintxela, egon zen arratsalde osoa, erdi negarrez esaten izteko, baina, bueno, gaur egun faktor asko dauz, ezta? Azagratu lo etxien, da bizarrezara izartuko. Orduen hau gure basun, ni behintzat, zeu paseko baiaten, ojala ezetz, posi jungo nintzen. Da, zekue behintzat jakitxia. Baina bai, ez da bape agradablia. Da, medioak mingi izabitz itxeskue, askoz. Aldizetan, beti dauz polemikak, beti dauz jentia opinetan eta azken aldizen ikusten dugu lasterketetan eta sektore batek kritiketzen dauzela, derraki egitzen dauen jentiek, eta beste batzu dauzela esaten, egotie beste kategori bat, aktuat espektakulo urtean joaten izenari, irabazteko aukera hori ez tekila. Zuzenako iritzizeko zu, adibidez modalidade hau sartzen inguruen, eta zelako ikusten duzu holako jentie egotie aktuat espektakula moten joaten dena lasterketetara. Debate gogorra da hori. Ondo ikusten dut da, txartu ikusten dut. Ondo, ze bai, publikoan txagalako atraktiboa da ja horrek ikusten datorrena, bai ja danak ikusi bideuz. Orduen, jamadi edo esalei handi zabe dela. Baina horre bai, beste piloto batzuri, ez di konturutuen, baina kaltegarri da. Ze barketakin da zemiekin korriuten dauena, da trompoak itzen badabien, lurrezikin dau. Ordene horrek afektu handi beteko. Bestela subida batera basoa zen, eta barketa bat ikusten basun, kubierta garbitzen dabil, asfaltoak entzen. Orduen apurre seguridadie harinentzako be, ez da ona. Orduen dau hortxe ekilibrio bat topebiko zona. Favorera nahola, gero eta jente gizado da, gero eta kotxe gizado da zen, favorera naho. Laguntasune danontzako da ona, ezinako zan ez etxik. Azken aldizien lurra modalitatea sekulako indarra hartzen dabil, bati bat kopa fokusagatik abiatuta, zube probau izan dozu, zelako esperientzia da, nolabait gustatu egin zitzaizun, pentsautu dozu noiz bait modalitate horretan parte hartzea, konta iguzu. Ez da probau, baina probau ingot. Baina bai, kotxe bat erosiot, pasan urtien, ez tekot hemen, 206 bat erosiot tierrarako, ze gure naben kotxe txiki bategaz hasi, da gero aurrera joan. Probau nabaen Roberto N5 bategaz, nik eukidoten fiestien antxekoa, baina tierrarako, Marcos egaz egon nintzen lehonen, da zirkuituan probe benun, da izan asko guzti jaten lurre. Ikusi nauen atraktiboa da, egun baten zoaz, entrenau, korridu, etorri, da pasan urtien iraien edo urrizen izen zan, urrizen amaieran uste dut, esan nabela, datorren urtien tierra korri biot, da 206 bat erosin naben, eta horrerik gauzak itzen nabil, da ontxe kainenko korri ja lurren. Egiz esan kotxi lagun bategaz erosin naben, urtarrien erosin genuen, osori desmontu genuen, osori desmonte naban, goitxi bera pintxau, revisa, goein, eta bertan gabiliko egun bataren hau amaitxu naben, domeka mari barikoen, eta noten naben kotxi inger falti eukibala edo zeuzer ezauela oso guztoko, egun amaitxu naben, da gero, suertazan problema bat egon zala, elektronika aldetik, indabe ja soluzion naute da, ontxe ja lagunek horriko edo beragaz. Baina bai, egiz esan beste kotxe bat probe nabela, historial baterako.
Eta 2023 danik lasterketa batzuk korridu dira, zer helburu dituzu aurteran begira? Ontseia ekainen apur begizak korriten hasiko naz, ekainak 3 got 206 agaztierran urten, ekainak 18 honegaz korririko dut barriro, Gipuzkoako rallyrik niretzako politzena dagoena, Goilurrak, eta gero petxotu da ostera arte ez dut lahengo beste gauza handirik. Eta epe luzeago batera, pentsauzu zein helburu edukiko dituzun? De moment, hor gabiz bueltak egia datorren urterako zein, edo hor nabil kotxi bai nire kotxi saldu dut, orduen gabiz pentsetan olako beste bat, baina unidade barri bat sortu, egin barriro, eta horreri buelta asko moten gabiz, homologazioak eta horrek esango ez da apur bez zein. Oso ondo jarraitzaileok, hau izan da guztia, mila esker Iban, eta espero dugu etorkizuneko erronka hauetan dana ondo irtetia, eta gu karretera albonean gare zu animatzen. Eskerrik asko zuekin, bale? Mila esker.